Aspalditik, Euskadiko baserrietan paregabeko kalitatea duten elikagaiak eta edariak egin dira. Gure baserretaren zainketa bikainei esker. Hain zuzen ere, baserretarrak arduratu izan dira ingurunea babesteaz. Euskal Autonomia Erkidegoko oliba eremuetan eta gure olio errotetan kalitate ederreko olioak ekoiztu izan dira, kontu handiz gainera. Jarduera horren lekuko dira oraindik gure lurraldean ikus daitezkeen 100 urtetik gorako olibondoak. Urtez urte eta ustazuzta, olibondo horien adar zimurtsu eta trinkoak, eta enbor sendo eta kasu batzuetan bihurrituak, langile horiek beren ingurunearekiko elikagaia ematen dienarekiko duten errespetuaren erakusgarri dira. Eusko Label familiako produktuen zerrendara beste produktu berri bat sartu da orain, oliba olio Virginia Extra. Olio hori egiteko erabilitako oliben 80% gutxienez, aroniz motakoak dira, eta gainerakoak berriz, oliba baritate polinizatzaileak dira. Olibak, beren eltze puntu egokian zuhaitzetik bildu ondoren, azi korporazioak homologatutako errotetara eramaten dira, ahalik eta azkarren eta baldintza onenetan. Bertan, ostoak eta adarrak kentzen dizkiete, eta garbitu eta hautatu egiten dituzte. Hala, olioak bere propietate nutritibo eta aromatiko guztiei eutxiko die. Ondoren, hotzeko erauzketa egiten da, olioan eraginik izango ez duten prozedura mekanikoak edo fisikoak bakarrik erabilita. Eusko Label zigiludun oliba olio Virginia Extrak gehienez 0,5 graduko azidotasuna du. Horrek esan nahi du, olio hori egiteko erabili diren olibak bildu berriak direla, eta maneiatzerakoan eta garraiatzerakoan ahalik eta kontu handienaz tratatu direla. Alegia, fruitua haustea eta ondatzea saihestu da. Olioa, aditu profesionalek egiten dute. Ekoizpen prozesuko alderdi guztiak gainbegiratzen dituzte, bai produktuaren kalitatea, bai ingurumenarekiko errespetua ahalik eta handienak izan daitezen. Azi korporazioak oso araudi zorrotza du bete beharreko kalitate ezaugarriak zehazteko. Horretarako, analisiak egiten dira hainbat laborategitan. Oliba olio Virginia Extra honi entxeguak egiten zaizkio eta hainbat dastatzaile ofizialek dastatzen dute bere ezaugarri fisiko eta kimikoak eta organoleptikoak zehazteko, urrenez urren. Eusko Label familiakoa izango da, araudiko baldintza guztiak gainditzen dituen oliba olio Virginia Extra. Oliba olio Virginia Extra orekatua eta konplexua da. Aromari dagokionez, oliba berdeak eta espezie eta oliba helduak nahasten dira. Ahoan, gozoa eta nolabain mikatza eta pikantea da, banana eta orburu ukituekin, aroniz varietatearen ohikoak. Izan ere, oliba olio Virginia Extrak apur bat mikatzak eta pikanteak izan ohi dira, kontserbatzaile naturalak baitituzte. Erauzketa eginda gutxi gora bera urtebetera, zapore nolabait pikante hori arindu egiten da, baina hala ere, olioa bi urtez baino gehiagoz ezin hobe mantentzea ahalbidetzen du. Eusko Label zigiludun oliba olio Virginia Extra, 50 zentilitroko beira tindatuzko botiletan merkaturatzen da, eta Eusko Label etiketa bat du. Bertan, kontrol zenbakia giri da, kalitatea eta egiazkotasuna bermatzeko. Oliba olio Virginia Extrak bakarrik darama Eusko Label logotipoa zenbaki bidez kontrolatutako etiketan. Produktuak ziklo bati ematen dio amaiera, ziklo horretan hainbat elementuk parte hartzen dute. Gure ingurunearen zaintza eta Euskadiko landa jardueraren babesa. Gure oliba zaintzaile eta oliogile adituek eskainitako dedikazioaren aintzatespena. Produktuaren kontrola eta kalitatea, eta kontsumitzailearen gogobetetasuna. Euskal Herriko oliba olio Virginia Extra. Eusko Label zigiluduna, erabateko zaporea eta aroma.